ekitaldi hau ezin dela modu aislatu bezala ulertu. Ekitaldi hau da prozesu baten ondorio, prozesua 2012an hasten da, elkarrizketa foro baten bitartez. 2013an eraiki zine zikloa egin zen, biktima ezberdinak bildu genituen bertan. 2015an dokumentu bat adostu genuen, alderdi politiko guztiak, gure herrian emandako giza eskubideen urraketak eta bestelako gertaerak. Prozesu bat egin da biktimekin horren ondorioz, erreparazio eskubide hori nola bermatu jakiteko, eta ondoren, etorri da ekitaldi hau. Ekitaldi hau izan da lehenengoa, pertsona hauek binkulazio berezia zutelako gure udalarekin, langileak eta zinegotzia zirelako, etorriko dira bestelako ekitaldia, baina berriro diot, ekitaldia bere horretan ezin da ulertu, ez bada ulertzen prozesu oso bat egon dela, udal alderdi politiko guztiek adostasunez bideratutako prozesu bat izan dela. Ekimen berri bat da, nik termino horietan kokatuko nuke, ekimen berri bezala, eta seguraski gertatu dena hemen, eta gero izan duen oihartzuna izatearen arrazoia, seguraski datorrela, etaren biktimak direlako soilik, ez dagoelako bestelako biktimarik. Eta hori EH Bildu alkatetza duen herri batean egitea, ba izan du bere rekorridoa. Hortik gana aurrean ere hitz batzuk egon ziren, ere hitzak termino humanoetan bereziki egon ziren kokatuak, eta hor, guk biktimekin egindako prozesu baten ondorioz, jaso denuen biktimen partetik, komendio bat edo eskara bat, esan ez, udala beti etzela egon biktimen ondoan, eta nik barkamen eskaera bat egin nuen termino hori eta nahi udalaren izenean, eta ni neu ere personalki erreparazio eskubidea bermatu behar dugun neurrian, ez banintzen zegokion tokian egon. Herrian, hau konpartitua izan da, EH Bilduren baitan, hasiguna izortikan, EH Bilduren baitan konpartitua izan da, batzarra egin zen, batzarrak bero niritzia eman zion guzi honi, eta baita ere konpartitua izan zen guk EH Bildu bezala konpartitu genuen beste maila batzuetan, maila nazionaletan EH Bildurekin, eta oniritzi guzia izan zen, eta gainera erabat txertatzen dena EH Bilduk duen diskurso eta praktikarekin ere txertatzen zena. Hortik aurrera, gizarte mailean gure herrian ikiduen harrera oso positiboa izan da. Jende askok geratu dute kaletik zoriontzeko egindako ekimena, eta horrek erakusten du zelako tamaina hartzen duten horrelako ekimenak. Ematen du jendeak eta gizarteak paso egiten duela, baina benetan jendeak horrelako zerbait dagoenean beso zabalik jasotzen ditu horrelako gertaerak. Eta gero Euskal Herrian ere izan du bere inpaktua, eta ustez genuen Espainian ere izan du inpaktu nahiko handia, ez komunikabide berdinek jasotakoa, bai progresistek modu honean baloratu dutela, Espainiar sektore progresistak, eta konservadoreak ere modu positiboan baloratu dute. Nik diskursoa egin genuenean, edo nik egin nuenean diskursoa ekitaldi horretan gauza bat ezan nuen, eta da, indarkeria egoretan edo gatazka armatuko egoretan normalean, eta ez da Euskal Herriko gertaera bat soilik baizik, eta orokorrean hori gertatzen den toki ezberdinetan horrela izaten da deshumanizazio fase bat dago. Indarkeria kontestu horietan hori gertatzen da. Eta orain tokatzen zaiguna da, momentu honetan etorkizunean, oza, orainean eta etorkizunari begira, tokatzen zaiguna da humanizatzea. Eta ekitaldi horrek saiatzen dena da humanizatzen. Eta gainean premisa batetik, eta niretzako premisa hori oso importantea da. Eta da, hasi gaitezken galdezka gure buruari, norberak zer egin dezaken, besteak zer egin behar duen esikitu baino. Hemen gaude egoera batean, noria batean gaude, etengabe besteari eskatzen zer egin behar duen. Guk hori egin dugu, guk uste genuen hau egin behar genuela, eta orain uste duena da aldatu behar dira logikak Euskal gizartean ere, Euskal politika gintzan ere, norberak pentsatzea zer egin dezaken baldintza berriak sortzeko bestelako pausu edo urratsak egon ahal izateko.